Cuba Información. La propaganda mediática occidental ha conseguido... Mendebaldeko propaganda mediatikoak lortu du eskerrari funtsezko berba eta kontzeptuak lapurtzea, esate baterako demokrazia, giza eskubideak edo disidentzia. Demokrazia herriaren boterea soilik dago, makineria mediatiko horren arabera, kapitalak boterearen kontrola izaten jarraitzen duen leku horietan. Kontrol horri edozein presiotan eutzita. Demokrazia horrek zuritzen ditu Hiroshima eta Nagasakiko bombardaketak, edo herrialdeen gaineko eskuartzeak eta okupazioak milaka bizitza akabatuta, edo gizakiak inolako eskubiderik gabe kartzelatzea Guantanamoko itsasontzi basean kasu. Fulgencio Batistaren Kuban, gogora ezagun, hauteskunde demokratikoak egiten ziren. Egungo Kuban, ordea, milioika lagunek beren herrialderako nahi dituzten aldaketa ekonomikoak eztabaidatu dituzten horretan, demokraziarik ez dagoela diozkute. Baina oker baino okerrago erabilitako berba disidentzia edo disidentea da. Hedabideetan, literaturan, zineman, sekula ezagie horrela deituko sistema kapitalistari edo bere burua polizia unibertsal izendatu duten erregimenei aurre egin dieten pertsonei, borroka horretan bizitza edo askatasuna galdu dutenei. Inork ezien disidente deitu, Ameriketako Estatu Batuetan Martin Luther Kingi edo Malcolm XI, Pantera Beltzei edo Puerto Ricoko mugimendu independentistari. Are gutxiago, egun jasarriak edo kartzelatuak direnei, Julian Assange, Oscar López Riverari edo Mumia Abu Jamali, kasu. Prentzarentzat, disidente bakarrak dira Kuban eta antzeko herrialde bihurrietan Ameriketako Estatu Batuen eta beste potentzia batzuen jarrerekin bat egiten dutenak, horregatik dagokien ordaintzaria jasotzen dutenak. Herrialde horietan, bide batez, benetako disidentzia proposatzen da egun, hau da, ez egitea bat gaizki egindakoarekin, akatzekin, hain zuzen ere benetako demokrazia babesteko, zerikusi gutxi duena hedabideetan saltzen digutenarekin. De lo mal hecho, de los errores, precisamente para salvaguardar la verdadera democracia, que poco tiene que ver con la que nos venden en los medios.